Gaurko musika zuzenean TV saioa Gipuzkoako kostaldean burutu dugu. Lehen erreportajea egiteko Hondarribian izan gara, Silozibe elkartearen 25. urtemuga aitzaki hartuta. Entsegu lokal, musika leto, estudio, irrati, diskoetxa eta beste 11 gauza batu dituzte amutaldeko etxe beltzean. Elkartearen iragana eta orain ezagutzeko, Hortzi, Iker, Egoitz, Miren eta Mirenekin batu gara. Itxasontzi hartuta Zumaiar egin dugu bidai, bertan Boltaia taldearekin topatzeko. Udara aurretik atera zuten iraupen luzeko erortzen 3. diskoa eta gogo biziak genituen talderekin geratzeko. Stoner rock kantu oldarkorrak lantzen ditu hiruko bandak, zuzenak eta biziak. Honekin guztiarekin batera, musika albisteek osatuko dute gaurko saioa. Hondarribiko Silozibe musika elkarteak 25 urte beti berri ditu. 1983. urtean abiatu zuten entsegu lokala lortzeko borroka. Eta geroztik 100 musika talde baino gehiago igalo dira 3 entsegu gelatatik. 2008tik aurrera gainera Silozibe aretoa jarri zuten martxan, Hondarribian zuzeneko musikaz gozatzeko ezinbesteko gunea. Honetaz guztietaz hitz egiteko, belaunaldi ezberdinetako musikariak batu ditugu honako erreportajean, elkartearen iragana eta oraina irudikatuz. Hasierako urteak bizi ez bazituen ere, gazte batu zen Hortzi Alonso Silozibe egitasmora. Bateria astintzeaz gain, bere begiekin ikusi du urte guzti hauetan gertatu dena. Atzera begira jarri dugu, elkarteren historia errepasatzen. Bueno, Silozibe sortzen da 1983. urtean. Hor musika mugimendu bat dago, kuadrilla desberdinetako jendea elkartzen da eta behar baten inguruan dela, azkenean entsegu lokalen beharran inguruan, ez? 1983. urte hortan antolatzen da Hondarribiko rock taldeen elkartea, lehenengo txotna jartzen da bentako eremuan, eta hor jamaten da lehenengo esporak zabaltzen dire eta hortik Siloziberen lehenengo errobak sortuko lirateke. 3 urte horietan txondak antolatuz, horko diru iturrien bidez, kutxa kaxa bat, diru iturri bat lortzen da, eta bitarte horretan garai hortako udaletxearekin hartu emanak daude entsegu lokalen eskaerari aurre egiteko, ez? Azkenean ibilbide baten inguruan usten dire gaur egungo amutaldeko eraikinaren erdia usten da, eta diru horrekin, jasotako diru horrekin txondaren bidez, 1986. urtean eraikitzen da 3 entsegu lokal, ez? Eta hor abiatzen du Silozibek bere entsegu lokalen ibilbidea, ez? Garai hortan ibildi ziren musika taldeak dire, agian batzuk ezagunenak eta beste batzuk ez? Hor izan zen, Betimugan taldea zegon, Orgasmic Toothpick zeden, Illusions, Pinball, hasierako Geto Sesamo, horiek izango lirateke hasierako talde esanguratsuenak, ez? Eta beraien inguruan zebilen Hondarribin jende pila bat. Horiek ere zuten lehenengo auspori, eta hortikan garai hortan esaindua gaztetxean ere bai, kontzertuak ematen ziren, eta azkenean bata eta besteko giroarekin hor sortzen da herri mugimendu bat, musika mugimendu bat, mantzuena 86tik aurrera jende gehiago etortzea, ez? Living Deatik bat zegoen hor topera ere bai, dut eta beste asko, ez? 100 gora talde proiektu, talde txiki, 100 gora talde Aixa, Erraix. 86tik aurrera uztartzen da Silozibeko entsegu lokalak, badaude entxaiatzeko lokalak, eta aldi berean saindua gaztetxeko espazioekin uztartzen ditugu entxeguak eta zuzenekoak. Sainduko lanketa hori edo bukatzen da udalak bukatutzat ematen du 87-18 inguruan, orduan azkenean Hondarribin badago entxaiatzeko aukera, baina ez zuzenekoa jotzeko eremua, ez? Orduan, hor egongo ginen, pasa izan genituen 10 bat urte Hondarribin
zuzenekoak jo ezin gabe, ez? Ingo udan eta bai, kontzertu txikiak, udako kanpoko kale kontzertuak bai, baina aretoko kontzertuak ez, taberna gutxi zeuden, eta baton batek antolatzen zituen kontzertuak, baina orokorrean eskazia bazegoen. Orduan, 2004-2005 inguruan, etxearen beste erdia utza egonik, eta ikusi genuen momentua zela, aurkeztu genion udaletxeari aurre proiektu bat, eta eskatzen genion etxearen erdia kontzertu musika areto bat egiteko, ez? Lan asko eta bilera askoren ondoren, udalak berak ere ontzat ematen du proiektua, eta hasierako asmoa baino askoz ere ambiziosoagoa bihurtzen da aretoaren proiektua, ez? Eta ematen diogu hasiera Silozibeneatzat ezagutzen dugun eraikin beltzonek 2008an abiatzen du esan dezagun bigarren fase bat, ez? Azkenean 2008an Silozibenea proiektuakin batera hor uztartzen dire hainbat esparru desberdin. Batetik entxiegu lokalak, zuzenerako aretoa, eta gero sortzen dire lehen zeuden espazioak, ez? Hori izango litzatekeela grabazio estudio bat, bulegoa, backstage batekin ere bai irrati baterako txokoa, eta bide hortan ideiako mahai gainean daude eta garrantzia ematen diogu Silozibek eukitzea diska zigilu bat edo, eta hor sortzen da Silozibina Records edo Silozibina diskak proiektua, ez? Iker Altzagak soinu teknikari lanak egiten ditu Silozibenea aretoan. 2008an zabaldu zuten zuzeneko gela, eta Hondarribian kontzertu ez gozatzeko pauso erraldu izan zen. Beste gauza askoren artean, ekiporen mantenimenduaz eta programazioaz arduratzen da, beste lagun batzuekin batera. Aretoa 2008an ireki izan, zabaldu izan, obra aurretik hasi izan, baina bere zatiak ireki 2008ko iraien, bertan etxeko bi taldeen kontzertua egin zen, eta ni ordutik sartu nintzen. Justo nera eman urtebete Siloziben eta hori aukera sortatu zen sartzeko hemen teknikari, eta hemen hasi nintzen Mikel Ugartekin eta beste batzuk, eta momentuz hemen behar dut. Programatzeko momentuan programazio talde bat daukagu hemen etxean, biltzen gara hilabetian behin, saiatzen gara biltzen, o bestela WhatsAppez edo biltzen gara beti, eta hor bertan proposamenak azaltzen dire. Programatzeko bi modu dauzkagu, edo batzuk guk deitzen diegu zuzenean, edo beste batzuk kanpotik datoz propuesta batzuk, eta ibiltzen gara. Igual Euskal Herriko taldeak o ikusi nahi ditugun taldeak o ezaguna ditugun taldeak programatzen ditugu, eta halaber kanpotik promotorak eta deitzen digu eskaintzen taldeak, eta ikusten badu viable dela, aurrera. Euskal Herri mailan ja izen bat hartu genuen, lehenengo urteetan, lehenengo izan zen Xatola, Arroyo Bombazo, hasi ziren talde asko etortzen, talde asko deitzen, eta gero ja Euskal Herri mailaz aparte, estatu mailan zabaldu ginen eta baita kanpoan ere. Eta batzuetan aurkitzen hori topatzen ginen, adibidez Helmel bat etorri zanean, hori azaltzen zen kartelan Barcelona, Madrid eta Hondarri, eta holako batzuekin topatu gara, eta horrek izena eman ziren, eta momentuz hori. Bai Euskal Herri mailako taldeak, bai estatukoak eta baita kanpotarrak ere. Aretoak 200eko aforoa dauka, eta horren baitan saiatzen gara programatzen, ze azkenean ez digu margena ematen digu hori, ze nahiko prezio popularrak jartzen saiatzen gara, 5 euro ingurukoak hori, katxeak urritu behar baitu, igual prezioa igotzen da pixkat gu dirua galdu ez dezagun. Eta beti saiatzen gara hori, prezio alik eta txikiena hartzen, gastuak urritzen, ez du horren etekinik ateratzen. Ireki genuen aretoa 2008an hasi ginen 32 kontzertuko programazio bat egiten. Hortan ibili ginen 5 bat urte 30 inguruko kopuruarekin, baina gero batzuk lanean geunden kanpoan, erritmoa beste bat zen, eta txikitu behar izan genuen. Aforo aldetik ere ikusi genuen igual oferta gehiago izala, eta itzen genuen da saiatu ginen jisten, eta gaur egun ibiltzen gara 15-18 kontzertu inguruan. Egoitz Alkaraz Silozibe elkartearen lehendakaria da egun. Abuztuan ospatu zen 25 urtemo jaiaren inguruan eta elkartearen funtzionamenduaz aritu gara berarekin. Silozibe auzolanean antolatzen den elkartea dugu, tartean udaletxearen laguntzaz.
25 urteko ospakizun jaialdia edo oso ondo juntzan, jende aldetik bai lehenengo egunean eta bai bigarren egunean 2000 pertsona inguru izan genituen, eta gero giroa egia esan oso polita izan zen, horren beste jende biltzea eta horren besteko giro aurkitzea oso polita. Gure asmoa zen pixkat jaialdia edo 25. urte hurrenaren ospakizunak herri osora zabaltzea, eta egin genituen zenbait kale ekitaldi eta gero egin genuen kontzertu bat auditoriumean. Eta hor nahi genuen ere zan publiko zabalago bat erakarri edo. Talde batzuk elkartu ziren lokalak lortzeko asmoz, hasieran udaletxearekin harremanak zailak ziren eta ez zituzten eman ziren, eta hortik aurrera taldeak sartzen juntzian eta hainbat talde sartu ondoren geroz eta indarra handiago hartu genuen, kontzertu gehiago egin ziren, bai Hondarribin, bai beste herri batzutan, eta azkenean lortu genuen udaletxea aretoa eraikitzeko baimena ematea. Eta hortik aurrera lortu dugu 25 urte betetzea. Hori noski egin behar da auzolanarekin. Hau da, hemen ez du inor kobratzen eta lan handia eskatzen du, baina hemen gauden guztiok badugu ez dakit hori barruan, nahiz eta askotan kexatu eta lan handia dela esan, beti bukatzen dugu lanean, ez? Kota bat sarri izan, batez ere balio bat emateko erabilpenari, ez? Eta kota beti nolabait ere eztabaidatsua da, eztabaidatzen da, asko den edo gutxi den, 120 euro kobratzen dira urtean, 10 euro hilabetean, eta gero eskatzen dieguna taldekidei da auzolan horretan jardutea, ez? Azkenean ezin dute pentsatu hauek lokal hutsak direla eta ensaiatu eta amaitzen dela gauza, baizik eta helburua da ikastea ere lokala direla, baina baita lan egin behar dela, ez? Eta elkarteagatik lan egin behar dela. Udaletxeak diru laguntza bat ematen digu urtero, eta noski diru laguntza hori gabe askoz ere zailagoa izango litzateke gure programazioa osatzea, baina erakunde publikoekin harremanak ez dira beti nahi dugun bezain errezak, ez? Ez da batzutan beraiek helburu batzu dituzte, gu beste batzuk, eta hor negoziazio puntu batera iritsi behar da. Momentu okeragoak eduki ditugu, ez dakit hobeagoak, nik uste du gaur egun dugun harremana nahiko ona dela, eta 25. urte honen ospakizunetan ekonomikoki lagundu gaituzte. Miren Apeztegi eta Miren Egilegor iritsi berriak dira Silozibera. Magneto taldea sortu berri dute, eta duela 3 hilabetetik hona bertan aritzen dira. Entsegu lokalen funtzionamenduaren inguruan solastu gara biekin. Ahora mismo hay unos 18 grupos en Silocibe. Nosotras entramos hace 3 meses. Estos están repartidos en 3 locales diferentes. Nosotras ensayamos en este mismo local, que es el número 3, y lo compartimos con otras bandas. Entonces lo que hacemos es compartir, yo comparto la batería con otros grupos, con Marmoca, por ejemplo. Y lo que hacemos es, hemos elegido, cada uno coge un horario y nosotros elegimos ensayar 2 días a la semana. Pues aparte de ensayar aquí, también al ser una asociación pues hay que implicarse en las diferentes actividades que lleva a cabo la asociación. Y por ejemplo, pues nosotras en el 25 aniversario estuvimos en La Chosna sirviendo, pero bueno, aparte aquí se hacen muchísimas otras más cosas, montaje, desmontaje, toda la programación y demás. Entonces, pues bueno, hace falta arrimar un poco el hombro para sacar las cosas adelante. Y bueno, para nosotros ha sido importante poder ensayar en un local de Silocibe, pues porque antes también, ensayábamos en otro local, pero estaba en Donosti, entonces también pues podíamos ir menos días a la semana, y entonces pues ahora, al estar más cerca de casa, pues tenemos la oportunidad de ensayar más.
iragan, Silozibe elkartea aurrera begira dago egun. Agian, beste 25 urte betetzeko asmoz. Sartu ginenean, 16 bat urtekin sartu ginen nolako belaunaldi bat, igual 15 gazte hola. Gaur egun ez daude hainbeste gazte, ez dakit kezkak o beste batzuk dire, eta ez dago lako releborik momentuz sartu ginen generazioa jarraitzen du, batzuk joan da, baina gabiltza eta errelebora irekita. Siloziberen erronka nagusia nik esango nuke dela batetikan gure bidean jardun, musikagintzan jarraitu, herria Hondarribia berazten, eta teknikoki edo praktikoki gure nahia eta helburua izango litzateke jende gaztea eta arrobila lantzea eta jende berria gerturatzea Silozibera, espazioa, sorkuntzarako den espazio hau ezagutzea eta aldi berean ere bai indar gehiagokin proiektu honi bultzada ematea, ez? Todavía no hemos dado ningún bolo, porque realmente llevamos 3 meses cuando hemos empezado a darle un poquito más de caña aquí y todavía estamos aprendiendo, somos autodidactas completamente, pero para nosotras sobre todo es una motivación y es terapia. Nos reímos, nos lo pasamos bien y es punto de encuentro para que sea algo divertido y sin ningún tipo de presión. Sí, bueno, y de momento igual venimos con alguna idea de ensayo y luego pues intentamos desarrollar esas ideas y pues intentar terminar una canción y vamos un poco probando todavía, estamos un poco experimentando a ver qué cosas nos van saliendo, qué nos va gustando y demás. Gonbidatu jendeari gure kontzertuetara etortzea, horrek ematen gaitu guri bizitza. Urriaren 13an Willis Drummond taldeak zuzeneko DVD CD-a grabatuko du Intxaurrondo kulturetxean, Donostian. Azken urte hauetan jasandako taldeki aldaketak tarteko, Xan, Felix eta Jurgi musikariek osatzen dute egun banda. Honakoa taldearen musika bideko 8. disko izango da, eta grabatzen duten lehena 3 moduko formatuan. Sarrerak dagoeneko salgai daude ohiko tokietan, bai eta donostiakultura.eus atari digitalean ere. Anestesia taldea kontzertu bira berezi bat jarriko du abian, Gorrotoaren ahotsa diskoak 25 urte bete dituela itzaki. Taldearen iraupen luzeko lehen emaitzak 1993 urtean ikusi zuen argia, San Ozenki diskoetxearen babesean. 25 urte geroago, Elkar diskoetxeak diskoa erreditatu du, remasterizzatua 180 gramoko viniloan eta diseinu berrituarekin. Taldeak 6 kontzertu berez eskainiko ditu diskoa oinarri, horietatik lehena larunbatean Bilboko Kafe Antzokian. Bilbo, Gasteiz, Donostia, Iruña eta Durango bisitatu ondoren, bira urtarrilaren 19an amaituko da Biarritzeko Atabarretoan. Boltaia taldeko Unai Jon eta Paulorekin egin dut hitzordua Zumaian. Musika abentura ezberdinetan ibiliak 2015 urtean sortu zen taldea, eta dagoeneko estudioko 3 disko eta dozenak emanaldi dituzte eskainiak. Musikalki, stoner rock giroa jorratzen dituzte, basamortu kiratzeko rock kantu oldarkorrak. Erortzen izena darama taldearen estudioko 3. non bada berrikuntzarik eta norabide berriak topa daitezken kantuetan. Azteko nik esango nuke, bateria berria, Ni sartu nintzen, justo, diskoa grabatu baino urte bat lehenago, eta, esango nuke, baita soinu aldetik eta konposaketa aldetik, nahiko hildoa jarraitzen du, baina pixkat, beste doinu batzutan, sakondu nahi izan dugu, saiatu geha bintzet. Nahi izan diuna, zozein aurrekoan inesteuna. Ezberdinago, Ezberdina ez izateko beti voltaia, beti bertikua. Zoze ezberdina eta entzuteko freskua. Kanta batetik bestea badabe, ezberdintasunak eta dinamikoago esango benuke. Taldearen disko bakoitzak taldearen aro bat irudikatzen du. Honakoan, erritmo rockeragoak nabaritzen dira.
taldearen zigilua utzi gabe, noski. Kantuak egiteako orduan adibidez, lehen hor, igual, gehiago egiten genituen Jon da nire artean, da guain, Paulok ere egin izan ditu kantu batzuk, orduan horre ere disko zuan notatzea ezberdintasuna kantu batetik beste. Iruen artean egiten, disko honetan iruen artean egiten, komposak eta... Egia esan, ez dugu nahi eta egin, nahiko era naturalen atea die kantu, egia esan. Bai, ikusten da Voltaian estiloa mantentzen dela, baina, bai, saietu gara pixka era naturalen, baina pixka da, gauza, zerbait berri egiten, bai, pixka da bizkatuz, bai. Diska bakoitzai bere nortasuna nahi izan dio, ez? Lehenengoa bai baltzan metal kutsu gehiokin, bigarrena stonerrago, eta azken hau, zuk izan duzun bezala, rockeruko. Sorkuntza maila handia du taldeak. 4 urteren buruan 3 disko kaleratu dituzte. Guztira, 30 kantu baino gehiago sortuz. Beti euki izan dugu idea hori kantu errezak errezartzen diala, ez? Adibidez, bai Nirvana edo zein talde entzutezunak kantu errezak diala entzuteko, orduan beti pentsatu izan dugu. Kantu bat egiten izan behar du, ona lehenengo momentutik edo orduan kendu ite dugu. Orduan guk ite dituen kantuak gola dira. Simpletasuna bilatu, azkenean, Eta jendeari heltzeko ere bai, jendeari heltzeko errezagoak ere. Bai, ez gara asko komplikatzen egia esan. Eta, bai, errez eta zuzena. Disko berrian 12 kantu barneatu dituzte 40 minutuko iraupenean. Kantu errezak maite dituzte, lehen kolpean sartzen diren horietakoak. Kantu pila geneuzkan, baina zuk esan dizun bezala lehenengoan espasegu sartzen. Ez gara saiatzen, piko pala sartzen gauz bat, azkenean espasegu lehenengoan gustatzen, nik uste errezagoa dela kentzia eta beste zehose sortu, ez 1000 vuelta ematen ibiltzia hor da kantu bat, azkenean ez txarra, baina igual ez ona izatea hor da, geho jotzeko ere. Baina bai ikusten deula igual sentimentu aldetik, ez? Azkenean kantu bate sentiarazten baizu zer lehenengo momentuan, riff batek edo tarte batek, azkenean nik uste horrek ere laguntzeula jendia ere bezatea. Baina nahi zan, azkenean ona txarra oso subjetiboa dela, igual zuretzat ona dena, niretzat txarra da, o Pablontzat, o jendiatzat, ez? Orduan, nik uste, berak izan duna ere bai, ez? Kantu pila zeuden, baina etxean diskua hildo batetik zikoan, hau hasieratik endingo da. Bai, zauzkeu reparo gola kantu igual, zakorrutxera botatzeko. Ez bada ona o ez daigu zerbait esaten, kentzen dut, eta zerbait berri eta... Jone jotzen du gitarra, tresna garrantzitsua da Voltaiaren soinuan, gitarra riff gordinak maite ditu. Gitarra bakarra onda, pixkat erantzunkizuna, pixka bada, askotan pentsatu izan deure bai, igual beste gitarra sartzea. Baina, hirukote bezala beti ondo funtzionatu du, eta, soinu aldetikan beti landu izan dugu, zuk esan duzuna, pisutxua, gitarra, eta, egia da, diskontan melodia gehiago sartu duela gitarra aldetik eta freskotasuna eskaintzen dio gitarrak Voltaiari nik uste. Baxuak berriz, Unairen ardura dira. Presentzia handia dute kantuetan, soinu murru indartsu bat osatuz. Nik uste bajua dela gitarra eta baterian arteko tarte hori, betein behar dana. Adibidez, gitarrak betetzeu melodia eta goiko riff potente horiek, eta bajua egiteu bateriakin pegau, gitarra eta baterian rollo hori, pegau pixkat, eta asko gustatzen zain nahi adibidez bajua jotzea talde honetan, gozada, Duela urtebetetik ona, Paulok astintzen ditu tanborrak. Taldera iristen azken izan arren, ederki ulertu du taldeak behar zuena. Nik uste Voltaian estiloa horrek eskatzen dola, eta baita, da nik beti izatez,
ni bateria ona naizenez, orduan egur sartzen, ez? Teknika ez baldin bada, behintzat, bueno, leina, ez? Eta bai, azkenen, baina nik uste dela taldeak eskatzen duena. Kontundente sonatzea eta hori, ritmikoa, bai. Eta lehen Jonek esan duena, azkenen hirukotea izan da, bakoitzak esprimitu behar du, ez? Bere instrumentua eta horrek emate izu baita... Ez gara virtuoso batzuk, bai. Ez, baina, bueno... Zaiatzegi egiten deuna, ondo egiten. Jo askota esate dure, bai? Eskerrak hiru bakarrian. Ahotsek borobiltzen dituzte kantuak, lan berrian nabari dira norabide berriak, bestelako territorioetara bidaiatzeko saiakera. Egia esan ahotsakin beti gustatu izan zait gauzak sartzea, gauza ezberdinak, gola. Igual lehen bai pixkatatzea botatzen genitula gauza asko. Asko atrebidu gea gauzak sartzea, orduan. Baita ere, probatzea ere, ez, gauzak sartu, entzun, hau ez fuera. Adibidez, diskan ere gauza pila sartu ditu ahotsenak, gero ez dianak hor geratu. Zentzu hortan einaute baita asko lagundu digu, korok sartzen, nola egin, bai. Erortzen diskoa Eñaut Gaztañaga soinu teknikariaren Gaztain estudiotan grabatu izan da. Bide horretan, teknikariaren parte hartzea erabaki horri izan da azken emaitzan. Behai gustatzen zaio baita, urre eta musika indartsua gustatzen zaio. Generalian azkenengo diska honetan adibidez, izan deuna da behai bia libre laga. Orduan, ja hori lehen horretik jo hitz egin da geneukan grabatzen hasi baino lehen. Eta behak esan zigo, zuek lasai, utzi nahi azkenengo diska hau ezberdina bat ingo deu. Eta orduan ja pixkat lasaio izan ibili geha ere, bai, estudioan. Oso lasai ibili geha egia zen. Aurrera begira kanpora ateratzea du helburu Voltaia taldeak. Euskal Herrian aritzeaz gain, territorio berrietara bidaiatuz. Taldea da gure familia ondo pasatzeko. Eta egiten viajea bai Andoaingo gaztetxea edo guain egon gaia bezala Asturias eta Galizian izan da eskursioak gu ondo pasatzeko. Gero jendea ondo pasatzen baldin bau, ja orduan ja eguneko guztua etorreko geha etxea. Helburu hau izango zen, pixka hemendik kanpo... Euskal Herrian egia esan asko jodeure, bai? Jendea sautu, kantua jo, ondo pasa. Pero eguain digan Euskal Herrian asko jotzia, kanpoa jute gaukera baldin badu, primeran. Nik uste igual, estatuko gasolinera guztik ezautzea, izango zen, helburu. Eta kasetak erosi hor. Pantojanak eta holako bai.